Eta eskola denporatatik eta zeak ordu dekozu? Euskeraz hitzen zenduen edo? Ba, euskeraz. Dana euskera. Totrini bai, dana euskera. Mesti hona, Doña Gregoria. Euskaldun esan bera ordu? Bai, kiputze dorkoa zen, Doña Gregoria. Una maiztia, una. Bai. Eta non bizi izan bera? Bera bizi izan Gerniken, Gernitik etortu zen, ara. Eta Gerniketik zelan etorten zen orduan? Kaballo txuen, neu esango zut. Karroa, beren izin bertan tabernin osan eguen, karro txue, karro txue, tapuneko ez da kaballoa. Da handik joate zen bat, handik etzetik joate zen bat, egunin eren bile joate zen. Ekarte ban. Taxi moduko aukiten eban orduan, beran bile joten zen egunero? Egunero. Eta zuok umetan, eskolara eta nora? Eskolara ona, Loiolara. Bai eskolara gitxi ni. Gitxi, ez da? Zabi eskontu. Igual eskolara gustura egiberez, ez da? Gustuara hau etzean? Eskolara joate ilusu inori bez, da joan behazko ez. Nik amaik urteaz kolegioa joan nintzen. Nora kolegioera? Arantzizue. Bai, frantzeskanoetara. Hau gaztarik urte banetzatik. Amaik urteaz. Eta zelan izin zen hori joatea? Segaitik, noren bitartez, zelan izin zen? Fraileek etorzen da, bostuan gainen herritik. Eskolara datortzen zin. Eskolara nora ibilten zintzien, ba? Amen, ona. Amen dagoena, ona. Eta goiztarrasti joaten zinen eskolara? Bai. Goiztarrasti. Bazarrikeen, kastillo tiztezko bezkariri pari bertan. Maistriek. Esparen non gauzeko doiken edo. Baina, zera zan, aportxu batez, zertxu esan maistrie. Zorrotza, ez? Baten. Eta danarderaz, eta... Bai, danarderaz. Ba, ni bautizetan nau, miren edurren, bare Mariani bezi biusten. Kendu izten izena be. Eta galaso euskeraz berbaitea? Bai. Guk erdarrerek ezken dugen jakiten da gabero atzamarra ponteko horrego bie. Zu hona eskolara etorri zinen. Bai. Eta horra etorten zinen herriko ume guztiek? Bai, ona, hemen etortu ziren, hemen 14 urtera artien, hemen gerra denpora guzti zen, bat guk hilebi iruen ekite gendun maixuet, izetezan, lo grande, ezken dut biten. Gehizen luzeruan ozienak izan ziren, maizte bat, eta beran aiztie, da ama, horrezek etorzien da horrezek ozien luzeruen. Neskak eta botile batera egoten ziren ez? Ez. Aparte. Da danarderaz. Bai, hemen orduene... Zango zut. Galaso daukiten zenduen euskera zeitea? Jore, ginen bihar hemen. Bueno, maixuek eta komprenditzen. Baina, beti utezan bat, ez gero hartien, Gero hartien utezan bat, beti kagetezana. Da maixuek txartu hartzena. Maixuek komprenditzen, maixuek hemengoak, bat abez. Ezken nozuenak, jankoatak izurikukoa. Umetan, zuek, por ejemplo, eskolara joan zari edo... Eskolara behametik, bazie, basaz bete tanka, guzti-guztien ederdiak tankak eskolan, guzti-guztien, kaminori pez, da gura makorraino. Honek eskolara honek ibiltzien. Ederdi kamista esko egin oinetakoa gorroina mat. Ostabatzera, guztitana, da ostabat, gabaz bortzak, kanbila estuntuan zigetu, bilamonerako oinetakoak. Besterik euki bez? Ez egiten zen? Deneko eskolara sartu erdeko, mandari ikazorreaz. Zer egiten zen duen? Kadazor kanteu. Eskupitzen. Eta eskolan, hemen zuek etxean eta auzoan eta euskera zengo zen duen. Eta eskolan zelan egiten zen duen? Maiztrik euskeraz, zagagin, erderaz baina. Erderak, esketan gaitin da. Leitako motoskuzen da, burusik izan zen. Gata soinu nuen. Ja. Dos por una, dos, Holanda, eta gero, Gipuzkoa kapital, San Sebastian doze petan, apuruz. Ontxe bebarakizu. Kanta moduen, ikesi. Ja.
Eskolara joan bez, inona bez bera, da nahi. Bai, Pentsatu honek eskolarik onena dela, bierra. bai, berri zenak, ez da, inazoten da. Bierra, ze, ondo preparatu ginen bierra. Zeuk bere, lehenengo jaunartzea eta non izen duen? Parrokian izen Parrokian, duen? dauntxil nire lagune, alkar ordene binen leik esan. Bai. Da, Eta zela erropakaz eta joan zinen jantzite? ba, trajie. Traja submarinoa edo, Bai, olakoa, bat zala usteot. bai. Bai, lehenengo dotrine ondo ikisi behar zan, ez da? Bai, Lehenengo jaunartzea hitzeko. bai. Ni dotrine neko ondo jakina benantza. Zetan laguntzen zentzien gurasoeri etxean? Zien ahiene, zarritzene handitxuna gine misete gendun, edo ganadu egine soloan akzeta egin bazien, haren neurretik ba, Itarren. bat, tamo bai, da gero handitxu ginen biera zera, bedarra baiteta, eta nahi gendun, astoaz bedarrak erreteta. Orduenan, belen dizen oin txokoa dauen lekuen eskoli egon zalen. Neskak eta mutile batera. Akordetan naz, guk nebiek eta nik urten bierra eukitxe gendun arratzaldeko lauretan, eskoliak hau orduko, bedarra ebateko zerriegaz solora joateko. Zerriegaz, ebai bisite gendun, amumak eta atxitek agintzeskuen. Eta umetan zelago beharrak egiten zenduzen? Dantekoak. Horren izan da, gero, sortzurtea, leguina den da, ez da bezeriken, estudik alde gillo, guntan egier. Egun ekarbiroa die, edo behar ekarbiroa da, edo geuzesko. Eta ure eta ekarri behar izan duzen. Ure esan egoten honi etxean, ez da? Ez. Da nondik ekarten zen duen? Bertan, egun gero gitxorri baten, dau, Olgau eta holan zetan egiten zen duen. Holan denpora librean, zu esan duzu basora eta erremiten edo kasan... Baina, karrerak, errokatak, alambria zen, errokati zen, urtinezko. Galdarin, pertikoa bertak eta alambria eta... Zeinek korretu, bizau. Da nik antzaloien neueran zegoen eskolan inoz. Hori horretik, erraurretik edo esaten zen. Hanokite gendune izatezan, ez egoles orduen telebiziorik eta etzien, han telebizioa dut esan. Da peseta batea haitik, domek arrazaldetan joate ginen gut telebizioa ikusten. Ja, errezen peska metzen ez zen du. Errekia, bastante handiz eta gerra hostien ozan, arrainetan errekan hori izan bapesa. Gurien erreka txikitzu da, gurien erretzen angili. Horien, angilek, hartapete genduzen, tenodoaz, errien. Baina, aska, kangrejoa kantidadi. Ote zan. Ja, zer erreka nahosinen joate zen. Ez zeu duan erreka txikitzu. Sartua zinona, Presina, baina, gero lantzabina ropa joten erreka nahosinen joate zen, da atzak urgiziote zen kaskailue, baina kantidadi dut, haman buruko bainelua zen, da sakua zen, zarigina. Elua zalaz biban. Peskan. Nuko, etzeko gallinero alambrik, baina, aixa zan guen. Amo guen, alambra txastik. Da, peskan. Da, aixa, katxarroka diateruz. Ja. Eta horri gero jan iten zen duzan? Jatekoa zirean, ez da? Betanak jatekoa. Lau gaztiek eta aitetan gerrekera bat ez dien, astelenetan egin. Ubiek haize, astelenetan. Orduan zu etxe honetan jaio zinen, etxe honetan. Zenbat nebarreba izen zari ezuek? Gu izen gara sortzin nebarreba, 5 mutil de 3 neska. Eta zeu zer izen zara? Zarrena, txikarrena? Bigarrena. Bigarrena. Zarrena estuditan. Estudietan joan zan, zarrena? Estudi joan jabe gurien aporbet bestiek eta ni base honetarako. Zu lotu zinen etxean, orduan? Etxeako. Zeu etxerako, hola esaten zaren, ez da? Eta neuri toketxaten
diru borbetek arteko, etzera, eta irisekin zuretan, haikutezu zure, bai. Eta nondik ekarten zenduen? Zutekai, etiketa balendixera jata egin duen irisekin, pinue. Nire denboran pinue. Hemen arboladiek eta dekozuez, edo dauz, edo zue, fruta arbolak eta etxean eukidozuez? Ba, asko. Asko. Madabetxe eta okarana eta bergotu egitea horrek. Bueno, claro, ganera Gernikera eroateko edo joateko... Bai, kamarak adien, da, azternetan, haize izateran bitximo duen, frutia ez da. Ez na fruta edo, ba ez nire ez terako, guri zer lauei eukitea dut zen. Haize eta okali txalak egiteko esan da, arrastutxuk egiteko zunak eta haize egiteko. Zantzine, hau bitxik uste zen. Ja. Etxeko generoa, ez da, jaten zen duen gehien batean. Taloa da. Da zelango frutek eukidozu ez etxean? Urte beti eukin dugu gizera eukin duguna. Mazala lehan izatzen bilbon. Urte betiek? Hala, amak maia bike bada zagarratzen. Santanderra bada zagarratzen. Santanderra? Bai. Da zelan? Kargeu trena, aguie. Gamien da Santanderra. Ja. Bai, kamierro bai. Hortukoak egon asko. Hortukoa. Saldu be bai, Gernikera, Benderriata? Bai. Gizona eta beraz bat ezira. Dera eta ben, karro eta holan, izen badik ezera, karro sarratue, karro libri eskinetik golakak dolan, handuze, da egoten zen, hainbeste otzara arrotze. Da salduten zendu zen, arrutzek eta hortuari epe bai? Hortuari bai. Zertzuk, zer? Zer bai, indira bie, da letxue, patati bai bat hau, da zer bere zuko. Gauz asko tana, de todo un poco. Ja, kinpullek, berakatzak, porruek, eta asko. Piperrak? Piperrak eta tomatea. Tomateak. Hortuen eta egin dozue? Hortuen saltzeko edo gernikerako? Buranderia beti. Beti. Buranderia beti hortuen. Lehen hau, gure amaginarra defuntita horrek, erun astotxoekin beti, egun guztitakoa, esnie eta hortu gozie, gernikera, karte ben. Eta plazan ez bada, plazakoak ez da, aztin berriken edo hori txizabeto plazia, zapatutan, darteren. Baina, eukitzu ikusen euren bezerizek eta bezerizek ikartetzen beti. Etzeko letxubie edo danalakoa. Bezerizeri, ez netxue, kantine, eta eguneko bat dirue. Aizentezan. Zuepe bilite zauzie? Bai. Bendejan eta... Buruen hartu, buitik Gernikera ordu bete, nikak, bainez, otzariaz bai, ordu bete hartu, otzar batez, da ni beste bategaz, burun hartu nekeixiaz, horten nien. Bai, da inoze... Kerixe. Da, txalak eroten Gernikera joan bizetek dut, da txalari eraiten atzetik, dibal eskapu txalak... Bai, aurra be, ibertxu be, horra ibertxu. Itzela paseta. Guk ere gauz asko dugu, asko. Oingo maun jugurri pari. Zuek ganadue eukidozu? Bai. Bai, zerago ganadue edo zenbet edo... Irlo behi, ja beste irlo txak. Kaballoa. Kaballoa. Eta hori behiek eta txalak azten zirenean, gero mataderora eroten ziren hilteko. Mataderorako, mataderorako. Gernikerako bai. Gernikera. Gernikera sortu mataderoa. Da zelan eroten zan? Sokia dute. Hiru behi eukien duzen, da gero bosteratik nik egon duen dezen saltzen. Goizeko segitan jagi, isuna beto okertxue, da kauntzun jutzien bibale bezerazten bierrakoan orduko, nik bestiek eratzi, goizeko segitako eta bizeten duen ez nik ordu bezaz horien da. Da, graziz egin eri, ala itxipixuko dure bat. Bai. Da, esnea saldu nora iten zen duen? Behienari. Behiena etorte zen, da presteko itu bizete duzen, kapino eskinen, da torrenako zeniek. 4 urteaz. Orduen amaz honiken, da 4 urteko anazia txikioa.
Da orduan sasoien, ganatuko bitezien, usterrezen da. Da, behi beteko egin duen, danak inge bitezana. Da, horrek behizeri, eraztereako zan, zazpiko artillo ezne, egun guztietan, horrek ezen nabean erako. Horrek izan ziren, zerriko ibenak hango izen. Eta horrak arte genuen, eskolara gatozen nien, ez nien. Eta horrek behizeri erazteko zan. Da, gura ama defuntiek, balako zeriparik, zanko ite die, orduan eskura zerazte zilez, harek pentsamenturi pez, basoan handik egarritia dola, bedarragantek garritia dola, eta astaratetan den girutan, harek erroak urrututeko bizituzenik. Pentsa bez, koite di, zaintzu eta batatu eskua, jaten den paparri bulerrien, da atzien, jota inketu itxuan, atzeko zazpiloa gorte. Orduan zazpiloa oinzatza, ganadu eskondanien daba egunekoa, denak apendik kanpora. Orduan ez, orduan agostuen edaten ziren, nahoak eriteko. Da, eta ziren montona egitela. Da, urmida moduen, da urtsa jota inketu itxiban ama. Etziek egoten ginen, semak gizau, ogoto ez da. Da, pagetan zen, honen beste urtien. Urtien erreunio bat eitzen zen. Da, gero, edo zeuri beize, edo txala, edo hilbaz jatzu, handik ajatik eitzen zen, pageu kalti eitzen jatzune zeuri. Eta kuota hori egiten zen, gero seguro moduko. Seguro modu, bai, seguro bazan hori. Eta juntea zelan egiten zen, junta bat egoten zen? Bai, urtien junta bat onzatzen, edo pata bateri behi bete edo txal bat edo hiltxako nien, orduan junti egiten zen, eta imintze egoten ziren lau gizon, tazetako sekaltein jen edo zer. Eta gero handi, egiten zen, kajarko dirutik, erremedizetan zen. Zu, esan dozu, olioak eta saldu egiten zen du, esala karnizeri. Bai, zuzelan saldu behar, garbitute. Egin nahani, elan gure berotu, orduan eskendu egiten, alatrik hori gizazio. Egin gure berotu, aztun dukita bandira, maini zerren beste bero bididan, gozan ziren salgo bat erakota. Egin guretan bili, restatara kanpo. Eta lurbentu ondo. Garbi, negro trapuzu hori bat egiten hau zen garbitu. Sakuzu hori bat gizonak egotzen zen. Baina barrue garbitute eta dana? Ez, osori. Osori, baina baina terapia lumatute. Gari batu zerria, ordure beren bat ezan. Gurtaskutan zerria, gero hori makinea. Eta orduko ebatekoa. Eba gero, egin aurroko sexuek, da mietakin, da gero makini tortu zenien, orduan eronen makini ezondola, eta antrietako. Gero azen itorzen, da zarkunde, zabri bat damla gatzue. Hori torzen azenien, hori, urtaskotan ez da, lepoz, zabire. Aintzine zute gutzaz da erropape barriken kanpoan da garbitu bizetze zigeran. Uripez! Hori ezetu dozuen? Bai, uripez etzien. Hori, barrike handibe kanpoan imini, gure berotu etzien, barriki zerran zan. Dantxe, zute gutzaz erropak, beratzen euki, da garbitu eta aintzine, nebo egusiken eta egusiken, neu Eta orduen salduten zendu esan, olioak eta arrutzek eta hortubariek, hortuko genero. Alda guztia. Eta dana salduten zen, Gerniken salduten? Lehen dana salduten zen, oinez. Oin dendatan dagoelez dana, joaten zara, eta joaten zara dana leku baten ditezu. Lehen plazan. Gura eman, ketuzera onzanien, arezpe. Plazara jobe, amentala eta uniformie balzak, con plesio voltire, la plazara elegante. Batzaran, zine, gente. Oinez, lehen kruzerape elegante zitze. Manga zuritek eta koilu zuritek eta gauza. Ba, oinez zago. Tomakatan hori egin lehen funtzioa. Gure jauna eta arrozaiz bat gero. Baina funtzioa zeiziten zen goizean ala arrastien? Arrastien, beti tomakatan. Gure jauna ibin joan, da berikazioa eta arrozaizua. Horrek,
Da hori ze hor duten iziten zirean itxo? Barrazaldeko, eta dotreine leheneko. Dotreine leheneko. Leheneko dotreine, da gero, hori funtzioa. Tardetu gana, ordu terdi edo. Bai, kandelari jo hor bediketuten die kandelak. Hor getxeroaten die, urte guztireko trugoi dauen inizetuteko. Eta hor egiten da mesa bat kandelak bedikatuteko? Bai, hor kandelak azeitzen da, kandelak hartun dizetut, elixi buelti eitzen da. Eta gero are getxera eroaten die. Elixeri buelta kanpotik? Barruen. Lehen kanpotik eitzen zen, bai hori bertan elix barruen eitzen da. Da hori bedinkatu eta gero etxera eroan? Bai, gero etxera eroan. Trugoi dauen inizetuteko. Lehenago hori gauzan di iziten zan? Bai, importantzian dizekioen lehenago honek geuzek dana zin sagraduek. Lehenago letainek eta ikesi, Gura mape, nioz ez dugu izan da. Euri eske letainek eta ikesi, San Pedro lata. Bairian, handi joate ziren, San Pedro beste ermite bat hor behien, da letainek. Errezetan, eurizin izan, ziketia zein izan hartute. Erramo egunien, bai, erramo honen erramo txuekaz. Orduen, elixaldien eitzen dezan, bueltien. Erramo kurtziek, gurezoak eitzen duzko esan, kurtzetxuek, palutxuekaz, kurtzetxuek. 14 edo, 16 edo, 20 edo, da, gero erramuekan ipinitza txortatxue lotuten zan, dare gero aten ziren, elixara bedinketuten. Da, gero are sartzen ziren, soloatan alako kutsetxuet. Zetako esiten zan, soloan sartzea? Ba, soloan zerronak hartzeko, laboronak hartzeko, edo hartu edo gari edo dauena edo, onak hartzeko. Gero urte ustien ote zan, akurtzetxuan urrungo urtera arte. Dez hori, oin ez dakit bada, da saltain jo, bai aste santuen goixeko lauretan joate ginen amumak, mantoia estapote horatez den, leie itzela egola edo edurre, zazpi elixak ikusitzen gernikera. Oin ez da horlako ikusu egiten. Zer da hori? Ba, enbixete gendun, zazpi elixan bizitie. Elixa bakotxin, haite gure bat errezeta gendun, ala ez da, santisimori, ez da zinua iketen bazan. Zazpi sortzi urteko umien, baizka akordetan da. Zazpi eliza dauzo egarnikena da? Bai, orduen bagozen, oinez. Aste santu ezelan datorren, maiz Paskoa bizteko egun befijoa. Paskoa de resurrección de Paskua horrek, segun aste santu ezelan datorren, alan gero etorten dire. Horrek ezteko egun befijoa, maiz Paskoa dugu izena. Bera, por ejemplo, maietzan batien izele, bera, maietzan hogeizen bizele. Dinoz aprilien bizen da, aste santu eurra haute badator. Maiz Pasko tomekan, da mesa principala. Da gero, hirugarren Maiz Pasko domeki izetan da. Astelena paset martitzen nien, herriko harimen mesie izetan da. Da gero, ara mesata joan, dano bezkarize eta bernan eitzen du. Eberto. Eta hori Maiz Paskoa, beti izin hemengo jaina hori? Bai, beti, bai. Eta Bertoko patroie, Santo Tomasa, bai adalez neguen, Maiz Pasko, beti, Maiz Pasko izan da bertoko jaize. Maiz Paskoa, garbantzue, bintzezan, eta behazek izan sopie, gozo izaten da garbantzue sopie, garbantzue txagustan da, sopie guztetzezan. Gero gizedu ikeban guramak, gero arroskoletxe ganetik eta txupiketzesan ganien da, bidir bezazenik. San Isidro ez beha maiketako bat egitzen du, San Isidro baserri txarran jaize da. Da orduan beha mesio egitzen dut, gero maiketakoa eta xerak egitzen duz. Lehen golez ez kanpoti prozinua San Isidro gaz, bera San Isidro celebretan da, baina ez lehen auko jaize egiten jakona San Isidrori. Lehenago egiten jakon? Bai. Aber, kontestezu, zer egiten zan lehen? Lehenago, klaro, San Isidro zeinek hartorik handizen herrizen dekonak, hartoa eroaten zen San Isidrori. Da gero, prosozio egiten zen San Isidrogaz. Azte santu egiten zen moduen, prosozio egiten zen San Isidrogaz. Ze prosozio nondik? Eurize bat da Elixa bueltan, da ostantzien Kampo Santure. Horrelako jaizetan, baita San Lorenzo usetan da debalde emoti jentiri makila. Errizek emoten deuz, 300 euro. Da gero, etxen da, kabetan da nien, pintzta makilaua erre, hori bizperan egin da, erre, jojoein, da gero uretan paiuki, gatzaken duteko, da ziketu ondo,
hori jo brebie, pipertxuk eta bota, pipermine ere bai, bota eta oso oten da. Eta hori bertan egiten da zuen? Hori egiten da, bizperan, da joaten da, jenti iri meza hostin emotezak hori. Baina etxean preparetan? Bai, etxean prepare. Etxean preparegu eta gero meza hosterako eroaten da, ara. Zerien, goinetu zetorri hozien da esan zen, goinetu, ja, goxino markinen, bizperan markinen, eta horrek egizten abik eta esan zen, ayer jama, bizar ez dago gerringara joteik. Ze, bizar bombardeo, gerrike bombardeko da. Da, hori markinen eta egin ez daur, seguru, dezik bat azbestie gerringara, ordu neurien. Da, ja, egin holako, ez ziene, goikualdeene, antzinko, estrata zaran, sasizien eta antzinko burdizien pasatzen, basotik. Da, zepa hundi bet, da, antxe zerien, alo, zigioa, egin eusoko gizuma, eta antxe zigioan zartu nugu gaino kuadrilea. Astoga zetorretzen solotik, amak eta bedarra bai, da astoga da bedarra gaz. Da handik etozen, abiu bet, handik, erein osar, handik berdik, handik kostatik. Pasan debajo, ahí va. Eman multita, así, sortzez ma botaba zen, sortzez behaz ido, ez ma botaba zen, bomba botaba zen. Atzera joan zan. Gero hasi ziren, irunen etortzen, are junkerra gero ere batzak, enei danak botat, bombatza, angoan eskandalue. Da gero ba, ez dut urten bezatzen da, danok izut lan negarra ez da. Gero juntzien, joan zuen jentie, ez zega aporte, ez zebarek zera errezet da, tortezin umigine, ez zera ba... Laguntzazke ez da? Geura betortzien, jenortzik erregerra, jenortzik baina. Jaten emon, lobe geurin egin, da. Gero bat eguzien ozien, gero joan zin ba, ero pain ditara duten nola. Baina geuzet tristie, gero juntzien joan ginen, gure zetik goran, gure zetik naturen dutan, eurratxoa bat. Dandik ikusten genuen gernik egoto, zelan, zuten gernik egon zan, zuten nozan gernik, zuten baina, aizen zan. Gernikeko bombardeoan, goiziko lauretan topestien, kanposaltuko kapilen. Arratzaldien urten amantio bategaz, da zizanien bombardioa, areke itxi bertan berat, eskapa, da tope dostien, goiziko lauretan, kanposaltuko kapilen ama. Eta zuzen denbora zonken orduen? Urte bit erdi hiru ailegetako zerin nagona. Nigu berra bari etzen gatu ginen. Ez da zegoen pelurik ezen, fustinin abin izan zegoen. Fustinin egin etzen marroan gozor. Urra orduen akabizena, amengo frontie. Baina bizkerritik, uretzen da inkortezen kainoa zuak. Guiz, asko gauja zen, gabarazea dengeru, guiz, ez egin mobilu gine. Da, aikero benara, nire aikero gundue, ikusitu hain sebe, juntu zen, ero benara. Da, ez era, jantzik eta militarra, jantzik militarra bat, da beste egisumatea, ez toze bestako gaz, joateko gara. Aitxe zen etorten, juntu eta zinbiarra beizek egiteko eta, batute egiteko eta, da bakizu, ugon gaztiek, enik 13 urte bakarrik, 13 urte nire txenie, amak esazte ze, Julian da zer, joaixe ze, iaikesetan dauen, ze ganadu hemen ere batute ez die, joan etxen. Eban horren da, mire txue, erdezarra etorlako, urre pileta. Zer da amendanik, ganetik salto, hau izan ebide gero, ganetik, hau izatekoa da, ganetik salto ni. Hande ba uste, oatu ustien da, bikiru, sentinelian, guardizien. Nizte bai, ganetik salto. Ian noan baitxeteko telan. Eta nire agarraz, 13 urte, erazin bertan barrura, bertan ez zida. Se ha salvado por milagro. No nos ha dado tiempo de echarle bomba de mano.
ez dut egin, jangoikoak ezalako guzen. Ez dalako nixen momentu ez, ostantzean? Hori neuri pasiaten. Eta gerra ostea zer? Gerrea gogorra eta gerra ostea? Gerra ostea saber zer dan. Hemen gurien bazer jen taloa, etxakun falteu behintzet. Jateko hau gizen duen, orduan. Bai. Baina beste batzuk, Gerniken bizi zirenak eta baserririk eta eukie... Ez da benak, onoi, gozie. Gozie itzela, ez da? Bai, gozie. Da bermiotipe ona eskien, bermiotipe. Jaten emotatzien, ezin dauna, Eta loza, esate ban nire omak, eta loza, lau egunekoa olein dauen, jaten senyora bat, amak begir ontzakon jaten zela jaten daben. Claro, bai, igual egongo zan egunetan ezer janbarik. Ezer janbarik, gantza. Hemen urtiztu pasatik zan, gero, gerra ustien, gero neka bastozkoak eta torzien, da dana entregu erraute zan, gareze eta injabi eta hartzen dune, gero motatzune izerrazionamentuena zebeza, da, bueno, izate zan, desastre bat. Eta gero gerra ostean, asko estraperloa eta bere bai ez da? Gero estraperloa, hori. Eta zer izeten zan hori? Estraperloa zer izeten zan hori? Galtzuen artien, garizek arten da, kamioi dekenak eta barilie galtzutatik sartu, garizek eta topatan badabe edo guardazuliek. Bueno. Orduan guardia zibilek, hemen buetaka ibiliko ziren, ez da? Hemen geurerik ezeguan ezer, dane eurena. Bueno, horrek eta txapelogarrak horrek, baina bilurre bai horrerik.